Egun osoan zehar 400 pertsona inguru kultura, sozial, ekonomiko eta politiko arlokoek 11 pauso Ramon Saizar Vitoriaren liburuaren irakurraldi etengabean parte hartu dute. Beraz, aurreko saioa amaitzear zegoela, ohartarazi zuten arren, begirada haiei igez egitearren, erabaki zuen gehiago itxaron gabe sartzea. Biotza, naturaren zikloen arian atzemateak, sarritan sortu oiduen baretasun sentsazioak ukiturik. Bilbo Zaharra Euskaltegiak antolatu du klasikoen 4. Irakurraldia, Arriaga antzokian burutu dena. Zedea klasikoen balorea nabarmentzea da. Irakurraldi honek Bilbo Zaharra Euskaltegiko ikaslei bere lana eskertzeko balio du.